Kantu emanak. Hau pantzule eta ongi etorri kantu emanak tartien bigarren saiora. Tarte hau musika sare bat sortzeko asmoz indakue da. Eta bertan, nik azkenengo aldizen asko entzuten dotazen kantak plazaratukotaz, eta zuoi be aportazioek eskatuko dutzuetaz. Gaurkuen, bi inbitau berezideko guzamen, hemen Eneko eta Maia. Hola. Eta Eneko datorre bere kanta gustukoenak be gugaz elkarran atzen, eta amaieran bere kantatxo eskainiko dozko. Orduen, hasiko gara. Lehengoko kanta urtzen bizitzarekin dantzan kantie da, eta hemen fonduen dekogu. Urtz taldie, oindala 53 urte sortu zan Pasaian. Eta 2003an paroien zabien. Hamarkada baten ostien, 2013an barriro holtza gainera igo ziren, eta ondino da bizmartzan. Abesti hau, 1984an kaleratutako hautsa astinduz diskakue da, eta bizitzari buruz egiten dozku berba bertan. 2008an euren kanta esanguratzuenak album baten atara sabiesan, eta abesti honek emoton dotzo titulue hori albunari. Eta hoize, abesti gazitziko txuet. Bizitzarekin dantzan abesti zentzun dugu, urtz taldiena, eta ointxe Eneko hori emongo txegu pausue, eta bera hasiko da bere kantak eskaintzen, orden. Haupa entzuliek, haupa maitane. Bueno, nik lehenengo geltokize ondarrun nengot, keike taldiegaz, 2002 sortuteko talde bada, eta 2007 arte ibilizien aktibo, bi disko dekoz, bat 2004 eta besti 2006, eta nik oroimenez abestize aukeratu dut, así que horrekin iztatzuet.
Eta ointxe hurrengo abestiari emongotxegu pausu, Eneko etorri danez niri laguntzen, bere omenez erabaki dut abestitxo hau ipintie. Lekunberrin sortu zen berritzarrak taldian bizitzaren iturria abestitxe entzungo gu oin, eta, danok ezagutzen dugu berritzarrak taldie, eta seguruenik abestitxe bai. Baina hortxe du, bizitzaren iturri xetan bihurtzen dien lagun danegaitik, eta, hori, bizitzaren iturria. Denena izaituztela etxean barra Zuk ematen diozu lurrari indarra Beraz ondo zaintzea irtenbide bakarra Lotu ezin dira den herrientzat lotura Estalirik beraien arteko samindura Zuk amaika txokotan sortuaz lehiura Ez edukiko dugu zuganako ardura Eta zurekin amestu nahi dut Enbiari goizero abestu Zaituenak du barruan etxipena Sobran zaituenak bizirik du barrena Pozazoratzen baita gertu zaituena Zuzera bizitzaren sinalena barmena Zure etorkizuna omen darako inu Esantifikazioa duguna torkizun Guatuko gara zenbat erru dugun Berandu baino lentzeo zer egin dezan Eta zurekin amestu nahi dut Euriari goizero abestu Abesti polilla entzun dugune, baitanen partez. Da oin nik jarraitugot. Nik kostaldin jarraitzea erabaki dut. Oinguen etxe kalte taldiegaz. 2019 sortutako talde bermear bat da. Eta disko bakarra deko. Diskonek 6 abesti dekoz. Eta nik disko honetan agertzen dan baladie aukeratu dut. Igual hain baladie ez da, baina nire asko guztetan jate. Abestize tristoriak da. Eta hemen deko zue, aurrera. Gaur lagun, hemen gertatu dena ez baigun ahaztu Berriz burura ekarri dezagun Une aietara murgiltzen ta eramaten gaituzte Utzi azaltzen
zuenean. Hemen eukin duzue, etxekalten tristoriak. Da, bueno, oinen asko urrunduko, etxekalte jarraituko, eta urrengo hau abesti hau izango da beste hainbat abeslekin eukin daben kolaborazio bat. Deitzen da Minen Puntiegaz, da estilo bat apurat diferenti, estilo dantzagarri zaue. Bermiotarrez abestuta dau, eta, bueno, juerga bueltetan dizenerako nik ikusten dute oso abestia proposa. Entzungo gu. Zenbat bider luze gara, da eguno ikusi be, gaurkuen emondoz, barruek ziabogie, erdu urretu, esan zo zerbelarrire, justuri perfecto baten, erantziku lotxie. Minen puntiegaz, mizkeku itxosue, kalerik kale ibilko gara dandarrez. Jo zirenien, entera daizela riozue. Musturre, jango txutez bermiotarrez. Jango txutez bermiotarrez. Berbak labandukuz, geizau ezin artien, berbak leitzuz, berandur artien, nire niurretuk eran, okinak orduen, gautagunen gotzut, astiro euskerien. Musturre, jango txutez bermiotarrez. Bermiotarrez, jango txutez musturrek, okin argi ez da ez, mine barroraino izkuntzi kutu arte. Bermiotarrez, jango txutez musturrek, okin argi ez beti da ez, deskase moten nagusi zen gazte, eskuek batuz euskerien alde. Jo zirenien, entera daizela riozue. Jango txutez bermiotarrez. Musturre, jango txutez bermiotarrez. Bermiotarrez, jango txutez bai
oso ondo, martxagaz amaitu dugu, Dartie. Bai. Bizkate triste hasi dugu, bizkate lan pentsetan, bizitzan, ez dakiz zer, baraitagaz, baina bueno, martxagaz amaitu dugu, eta Bai. eta Bueno, ondo. niri asko guztien eta besti hau, normalien dutxan ibiltzen zen ibinten dut, eta oso ondo Ona, pasatzen dut. dutxan ona, Bai. kantetan, dantzan egiten. Hori da. Kotxien ben Nikolako Bai, abestizek entzute dut, ez? desahogetako. Bizkat bai, Burua totalmente, mundutik Kotxie, atarateko, eta bai. bai, musika atope, eta atope. Hori da. Eta oine, mundu guztia gure kantuek, eskini eguz. Eta oine, ja, amaitzeko amaiari mongotzeko pausue. Vale, Eta, hori, amaia gaur dator, guri kantetan, zuzenien, bai. eta bere gitarragaz ikusten dugu hemen. Eta zer, amaia, zer eskeniko eskuzu gaur? Gaur kontau biot, Mikel Urdangarinen Egun Argian. Da kanta bat, deskurriduna bena kuarentenan. Ze kuarentenan hasinaz barriro, gitarria joten edo, zeukiot pizkat aparkaute, eta gero hainbeste ordu etxien eta hartuot barriro. Bai, denbora gondazta. Bai. Eta hori, deskurridunaen kanta hau kuarentenan, eta guztoiaten asko, eta hori jokotzuet. Bai, eta gitarra segaitik joten dozu gitarra, segaitik kantetan dozu. Ez da hori, batzutan erabiltzeo deskonektetako, eta hori, osea, bai. Bai, sortzen da pixkat como momento zen, ez da? Bai, zubakarri, hori da, zuretzien, kuart, bai. Nire asko gustatzen jate. Normalien joteot ez dago nien inor, egize da. Bai, nire batxotan etxien egoten jatez, Maitane, ja, gelditu! Txartakateta dutala, jo, ez ziot kantau! Nire etxien! Bai. Baina, bueno. Eta, eneko zuk gitarra jo duzu inoiz, osela? Bueno, ni saiatu izenaz, baina egizan ez da oso ondo urten, Kuarentenan gitarria rekuperau naben, kamarotetik, da, bueno, bideollamadan iratigaz eta afinetan nebilela, kordia portu naben, orden labur geratu zen nire esperientzi, baina, bueno, urrengo baterako behor da, saiatuko naz. Eta ez duzu konpondu ala? Ez da konpondu handi, ez dut egin denbora. Ez dut denbora. Ja, ez da gauz kuarentena. Momentu zabestizek ekarriko txetaz, eta gero barriro inbilau, eta torreko naz. Gero urrengoen eneko. Hori, venga. Orduen hori, amaiagaz amaituko garko tartia, eta ber, eskerrik asko entzule horrego diagaitik, eta urrengorako, badakizue, eskenizuek be kantuek, eta non hor animetan bada kantetan, bai, idatzi, beldur barik. Hamen deko zuen lekutsue. Bueno, a ver, amaiako inguen, zelan abesten dozkun, zela kondo jotezkun gitarria. Igual, profesora partikular moduen kontratokot, ez dakit. A ver, oingo saioen zelan doien, da... Ia. Egun argian jario atzo gauean gozatuari zure usaia dario zeru gainean biraino zoaz eguzki goraino zelan ez dekot beste zeuri kantetako baino solo aloraz polito norez dauda barri